Sanoki izeneko ostatua ireki berri dute Senperen. Duela 10 urte sortu zuten egiazki enpresa Fug Arteaga anaiek, orduan patxaran egiten hasi ziren, baina egun jada 10 edari ezberdin dituzte eta orain herritarren elkargune berri bat eskaini nahi izan dute. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen orenera. Gaur beraz, Senpereko toki berri hau ezagutuko dugu sakonean, baita bizipoza eskola ere, mundu inklusibo baten alde lan egiten duen elkartea. Baina aitzinetik aktualitatea ere bai, elkargoak eta eskualdeak hitzarmen berri bat sinatu baitute. Has gaitezen! Garapen eta trantsizio kontratua delakoa sinatu berri dute Akitania Berria eskualdeak eta Euskal Hirigune elkargoak. 2021etik lantzen ari ziren lurralde kontratu honek, Ipar Euskal Herriko 91 proiektu egituratzaile finantzatuko ditu. 80 eta 90 proiektu artean beraz diustatuko ditu kontratu honek eta oro har 15 eta 20 milioi arteko dirutza bat. Tamaina ezberdina badira proiektu batzu ekonomikoak, beste batzu kultura arlokoak, nekazal mundua hunkitzen dutenak, ingurumenari buruzko hainbat proiektu ere. Ici à Saint-Palais, dans le territoire d'Amicoussé, mais nous aurons des opérations... 53 herrik proposatu dituzte proiektuak, baita elkarte eta eragileek ere, eta lurralde oreka bat segurtatu da. Amikuzen, Zuberoan, Garazi Baigorrin edota kostalde aurreko eremuei tokia eginez. Ipar Euskal Herriaren indarra azpimarratu dute eskualdeko ordezkariek. On sent que le Pays Basque est structuré pour produire des projets publics. Akitania Berriak izenpetzen duen lurralde kontratu potoloena da, diru aldetik, Bordeleko metropolioarekin izenpetu duguan baino handiagoa ere. Ipar Euskal Herrian badirelako alternatibak, badelako hemen bizitzeko nahia, eta eragileak mugitzen direlako, eta eragileak gai direlako bultzatzen hainbat batzutan tamaina handiko, baina badira tamaina ertain eta tipiak ere, tamaina guztiak hautatu ditugu, baina unek erakusten du ere, Ipar Euskal Herrian badela benetako herri alternatiba bat, eta hori erakusten du ere kontratu honen tamainak oroa. Donapan lehun egin dute kontratuaren izenpedura ekitaldia, bertan hainbat proiektu egikaritzen hasi direlako. Amikuzeko osagarri etxe berria martxan da urte hasieratik, eta bideak espazionek Baxen Nafarroako museo berria hartuko du laster. Halaber, kirolanitzeko gela bat, edota elikagai laborantzarako gune industrial berria eraikitzekoak dira kontratu honen bidez. Duela 10 urte hasi zen egiazki likoreak sortzen. Beraiek dioten bezala, Fug Arteaga anaien familia eta pasio historioa da hau. Hasi gira anaiarekin, Benjamin, duela 10 urte. Gure lehen produktua da patxaran, zenta huartu gira garaian ez zela benetako produktuari bat, bazen justu bat iparaldean, orotara. Beraz, nahi genuen egin zerbait laborantzarekin lotua zena, eta hautatu dugu itea patxaran bat, iparaldeko patxaran bat. Pixkanaka handitu dugu gure produktuak. Gaur egun 10 produktu ekoizten ditugu. Patxaran da gure produktu nagusia, gero manzana, patxaka da patxaran bezala, baina irabiltzen ditugu basa sagarrak, mendean biltzen ditugunak. Gero ditugu pastiz bat, rom bat eta gin bat. Diakin behar da gure kasi, gure osagai guztiak Euskal Herrikoak etortzen diren. Ekoizten ditugu produktuak hemengo bezeroentzat, Euskal Herriko jendeentzat. Hori zen gure nahia eta uste dut dela gure guaiko helburua eta geroko helburua ere. Garrantzitsuena guretako da dena ekoizten dugula. Eta hori da jakinarazi nahi duguna. Hor baduzue nun egiten dugun produktuak. Sortzen ditugu bizpairu produktuak urtean. Dena egiten dugu hemen. Eta saltzen ditugu ostatuan, jendetxean eta sotuan ere. Iparaldean eta ere egualdean. Eta datozen urteetan ere produktu berriak sortzen jarraitzeko asmo eta gogo bizia dute gainera.
Hala nola urten, Txopin Ondo iparraldeko sagardo marka zaharrena eskuratu dute, eta egoizpena azkainetik Senperera ekarri dute. Justuki, beren lantokia eta sanoki ostatu berria ireki duten lekura. Sanoki ostatuan egin zen eta Senperen ez da ostaturik gaztentzat. Senpereko lehen gaztetxea sanoki deitzen zen, eta gaur egun ez da gaztetxerik Senperen, beraz pixkat Sanokiren horrez deitu dugu Sanoki. Lehen gauza Sanoki da zen helburua partikularrekin, jendeekin harremana ukaiteko gune bat. Zeren hori haintzin egiazkik saltzen zituen bere proiektuak, bereziki komerzialen bidez ostatuetan eta supermerkatuetan. Eta ez ginuen harreman zuzenik jendeekin. Beraz lehen helburua zen gure produktuak saltzea gure bezeroai. Beraz alde bat da gehiago denda butikan aurkezten ditugun produktuak, eta badugu parada ere dena jastarazteko. Hori zen plus bat ere hola jendeak deskubritzen du eta gero nahi badu botelea batera maiten du etxera eta bestenaz hemen kontsumitzen du. Helburua zen ere erakustea edozein alkoholekin bezala egiazkiren produktuekin ere koktelak lantzen aldirela, eta nahi baduzu jakin gehiago ere gure webgunean, egiazkiren webgunetik, hor agertzen dira koktel ideia batzuk hola etxean egiteko eta. Baina edariak dastatu eta saltzeaz gain, elkargune eta kulturgune bat izateko xedea ere badute. Gune bat, zinez erritarrentzat, abertzale kultura berriz erritikitan bada beti gutxi ari da galtzen, da zinez egiteko ostatu bat, pintxopotak izango diren, bertsu afariak ere izango diren, kontzertuak besta. Zinez hemen dugu guziarekin, badugu kristoi gauzak iteko, joan ordez takitzea itera. Hemengo gauza txiki batzuekin, beti bizia izan dezan. Lehenbizik erria dena elkartzeko, eta gero aldu diren guziak, benetan, heldu badira hobe. Asisko, Bamba eta Andrea marrazkilariek egindako idatzi eta marrazkiek ere izaera indartsua ematen diote Senpereko xoko berriari, eta proiektu berria abiatzeko festa eder bat ere antolatu zuten. Lagunak, familia eta jende hainitzok bildu zen, 300 bat pertsona kontzertuak antolatu ginituen ere, eta biziki konten atera gira, kriston giroa, giro euskalduna, festa, biziki konten gira bai. Landatu berri duten lore honek fruituak eman ditzan. Euskal Herri osoko 38 elkartez osaturiko erakundea da Bizipoza Eskola. Proiektuan parte hartzen duten elkarte orok izaera bereziko gaiak lantzen dituzte, hala nola, heriotza, desgaitasunak eta kirol egokituak. Elkarte guztiek Bizipoza Eskolaren filosofiarekin bat egiten dute, hots mundua denentzat izan beharko lukeera. Azken urteetan zehar Bizipoza joan da material desberdina sortzen, beti ere elkarteak mugarri eta erdigunean jarrita, esate baterako mikrodokumentalak, kantu eta bideoklipak, ipuinak, ipuinauen marrazki bizidunak, eta abar, orduan Bizipoza Eskolak material guzti horiek jasotzen ditu, Bizipozaren balioak, elkarteen balioak ere, eta bideratzen ditu hezkuntza formalera, ez formalera eta herrigintzara. Bizipoza Eskola denei zuzenduta dago, hala nola ez hitzaela idu irakasleei, baina baita guraso edo elkarteko eragilei ere. Denentzat da erabilgarria Bizipoza Eskola, denok ezin nahi dugulako aniztasunean, empatian eta elkartasunean, eta horretarako hemen aurkezpenean aipatu den bezala, baditugu bertan eragiten duten elkarteak, eta horien balioak helarazi nahi ditugu eta zabaldu nahi ditugu bakoitzak bere eremutik hasita. Elkarte horien artean, behar bereziak dituzten aurrei arreta ematen dion integrazio batzordea dago. Gure baloreak bestei erakusteko modu bat, eta baita ere hor barnean Bizipoza Eskolan dauden informazioak eta hezkuntza mailan bait erabiltzeko, eta baita ere herriari helarazteko Bizipozan bizi gaitezkela. Idazkariaren ustez askotan hezkuntza berezia helduei zuzenduta izan beharko litzateke. Aurrek ez dute ezberdintasuna beraien artean ikusten, horien ere ustez guk egiten dugun edo guk sortzen dugun zerbait da. Beraz, nire ustez Bizipoza Eskolan azaltzen diren gaiak ikasi eta gure aurrei entzuten diogu, nire ustez inklusioa benetan aurrera joan daiteke eta pauso handi bat izan daiteke aurrerantzean.
Etorkizuna nola irudikatzen duten galdegitean. Berez bizipoza eskola hezkuntzako tresna bat denez, eta hezkuntza gizartearekin aldatzen doanez, egune bizia izango da, orduan orain erronka dugu bizipoza eskola elikatzen jarraitzearekin, egunean eguneko erronkei eustearekin bizipoza eskolatik, eta gero bizipoza eskolak behar du babesa. Etorkizun horren alde lan egiten segitzeko, bizipozako arduradunek erakundeen babesa ezinbestekoa dela azpimarratu dute. Denon laguntza beharrezkoa baita, mundua koloreztatu eta Euskal Herri inklusibo bat eraikitzen segitzeko. Bizipoza eskola! Txaloroa! Bakoitzak bere nortasun, bere irrifar urosan, guztio gara desberdin, hortako ez izan lotxan, aniztasunak berezin, egiten baitu bakotxan.